Euskaraldiari ongi etorri beroa emateko asteburu eguzkitsua dugu aurretik. Adi urrengo minutua. Larun batean, herri desberdinetan Euskaraldia protagonista izango da 11 ekintzekin. Laudion, Eskolamendi irteera eta hemen faktorian bostetatik aurrera piraten eguna. Aiaran, Arespalditzako jaiak ospatuko dira. Aurrentzako jolasekin, musika, bazkaria eta kriston giroarekin. Amurrion herri txirrindularitza zirkuitua eta Euskal Jaia. Orozkon bertsolari veteranoen txapelketa. Igandean Euskaraldiko eskualdeko jaia. Denok Urduñara. Laudion, hokei jaia eta Malekoian bermut saioa Igor Arzuagarekin. Kezan, San Isidro bolo jaurtik eta hause da asteburuko laburpena. Info gehiagorako joaiaraldea.eusera. Gora Aiaraldea Euskalduna! Udaberrian loreak bezala